Kaixo irakurlea, Oiana Maritorena naiz eta buktegiren gainean hitz egin nahi dizut. Dakizun bezala, buktegik euskarazko liburu elektronikoak dohainik eskaintzen ditu. Esaterako, Asier Altunaren Amama, Eider Rodriguezen Urtebetetze festa edo Karmele Jaioren Kristalezko ontziak. Webguneak idazlei egindako bideo elkarrizketak ere baditu. Adibidez, Ane Labakak bertsogintzaz hitz egin zuen. Patxo Telleria antzerkiaz mintzatu zen, eta Angel Lertxundik prosaren gaineko ideia batzuk kontatu zizkigun. Horrez gain, 2018an elkarrizkatea telesaioa prestatu zuen buktegik, idazleen arteko elkarrizketez osatua. Audioliburuak ere entzungai daude webgunean, baita idazleen biografiak ere. Euskarazko kalitatezko edukia kudeatzea eta partekatzea plazera da, eta hilero 1500 lagun baino gehiagok egiten diote bisita webguneari, non 500 liburu baino gehiago deskargatzen dituzten hilero. Eta lan guzti hori gauzatzeko, diru laguntza jasotzen du buktegik. Baina laguntza horrek proiektuaren gastuen 40% baino ez du ordaintzen. Buktegi handitzen ari den proiektua da, eta hori dela eta laguntza behar du momentu honetan. Beraz, egin dezakezun edozein ekarpen ongietorria izango da. Buktegik bere lanarekin jarrai dezan euskarazko liburuak, bideoak eta audioak guztiekin partekatzen. Ekarpena egin nahi baduzu, mesedez donazioak botoia sakatu, eta hor dauden aukeretako bat hautatu. Zuri esker, buktegiko euskarazko edukiaz gozatzen jarraitu ahalko dugu. Eskerrik asko.